Birziklapenaren ondorioz, jende asko lanik gabe geratzen da. Guk beren lana egiten badugu lanpostu horiek ez dira beharrezkoak izango. Guztiz kontrakoa da. Birziklatzea ohitura zabaldua den herrialdeetan, hondakinak biltzeko lanek eta birziklatze plantetako tratamenduek sektoreko enplegu tasa 10 aldiz biderkatu dute. Hau serioa dela ikus dezazun, Europako batzordeak hondakinak behar bezala kudeatuz gero 400.000 lanpostu gehiago sortuko liratekeela estimatu du. Eta hori, ingurumenarentzat duen onura kontuan hartu gabe. Hau ez dela esan beharrik ere. Esaldi hau ez dago nondik hartu. Birziklatzeak lanpostu berriak sortzen ditu. Amai dezagun iraganeko mitoekin. Etorkizunean pentsatzen hasi gara.